Ahí va. Nintxe azaltzen ez, nintxekin batia, mira. Epileko poskoliñak. Urtero, ba, martxoaren 8ko buelta horretan, elkartzen gea epileko emakumeak. Pasa dira urte batzuk, eh? 14 urte, hasi nada. Nire ustez da, tresna bat oso baliagarria. Jakiteko, egunean, zer dagoen, zer agenda dagoen, eta herri ba, bizi behar ontzako, eta herriko gauzaz kezkatuta gauden ontzako, ba, oso tresna baliagarria. Ba, besterik gabe, izan kronikalari.